Kaixo, bideo honetan ikasiko dugu zelan egin mosaiko erraz bat. Horretarako erabiliko dugu Bilboko lausa, eta Bilboko lausa hartuko dugu internetetik argazki bat. Hau da, lehenago txertatuko dugu argazki bat, badekotea mai gainean, aukeratuta argazki hori. Lehendabizi, aukeratu behar dugu puntu bat non kokatzeko argazkia. Adibidez, puntu honetan jarrikot nire argazkia. Orain, txertatuko irudia txertatzeko tresna hemen daukagu, klik egin, eta egingo klik non nahi dugun txertatu. Lehen ibili naiz froga egiten eta aukeratuta agertzen zaigu Bilboko lausaren irudia. Bestela topatzen dugu nahi duguna. Kasu honetan hemen, mai gainean dago, ireki. Nahiko handia da, jatorrizko tamainarekin agertzen zaigu, eta ez dugu nahi hain handia izan. Zelan kontrolatu irudiaren tamaina eta irudiaren posizioa. Kokatu egin da hemen puntu honetan, guk kokatu dugulako, sortu da beste puntu bat, eta aldearen neurriarekin hemen, kontrolatzeko tamaina definituko irristailu bat, orain ikusiko zer den, A izenarekin, zenbaki bat izateko, mugitzeko, hartzeko balioak 0-tik 10 eta adibidez banan jango gara aldatzen zenbaki hori. Aplikatu. Eta orain definitzeko irudiaren muturrak, hau da A puntua, hau nahi dut izan puntu hau gehi distantzia hau, aldea, eta aldea nahi dut definitu A zenbaki honekin. Beraz, definituko B zenbakia, B puntua parkatu, kokatzeko bigarren erpina, B berdin, A, gehi, eta vektore bat, A, 0 koordenatu itxuena. Ikusten duzuenez, zelan aldatu den tamaina. Gure B puntua, hemen distantzia hau bat delako. Orain definituko hirugarren puntu hau, eskina hau definitzeko D puntua, berdin, A puntua, gehi, orain gorantza egin behar gara, A unitate, beraz 0 A koordenatu dituen vektorea gehitzen dugu, eta hor dekogu beste puntua. Definitzeko hiru eskina hauek, finkatzeko irudiaren posizioa ikusiko guzelan, egiten den bestera batera, propietateekin, posizioa topatu, eta hemen lehenengo izkina A puntua izango da, bigarren izkina B puntua, eta laugarren izkina nahi dute D puntua izatea. Badeko goia finkatuta gure lausa, gure irudia. Eta orain, mugitukot irristailua aldatukot, zelan ikusteko aldatzen den lausaren tamaina, irudiaren tamaina. Adibidez horrela txekot, eta orain mosaikoa osatuko gu. Mugituz, gure irudia, A aldea eskumatara eta A aldea
gorantza. Horretarako, traslazio bat egin gogu, eta definitu egin behar dugu traslazioen vektoreak. Definitzeko vektoreak, hemen daukagu tresna, dagokion tresna, eta erabiliko tresna hau, eta eman behar dut muturrak. Hemetik, ona izango da mugitzeko vektore bat, eta beste bat, hemetik ona lotzen dituen vektorea. Eta mugituko vektore honen arabera eta vektore honen arabera. Zelan trasladatu irudi bat. Horretarako daukagu hemen menu honetan trasladatu vektore baten bidez, traslazioa egingo gu, eta, gainean kokaturik, zahaztu, zer egin behar dugu, agertzen zaigu. Eraman nahi den objektua ondore vektorea. Hori nahi da mugitu nahi duguna, honen arabera, bai? Eta mugituko berrirore hau, honen arabera. Horretaz aparte, honen mugimendua, honen traslazioa be, aukeratzen dut, mugitzeko honen arabera. Eta nahi izan ez gero, aukeratzen dugu hau mugitzeko ona, eta gero gorantza, eta bar. Vektore honen arabera edo vektore honen arabera. Begiratzen badugu ze pasatzen den aldatuz gero, gogoratu mugitzeko edo zer, hau aukeratuta egon behar da. Mugitu eta horrekin batera kontrolatzen dugu tamaina. Eta batekin egin duguna, egiten da dena. Onaino izan da, bideo hau ikasteko zelan tratatu irudi bat. Kasu honetan, mosaiko bat lortzeko. Hurrengo arte.